Barnetegia. Euskararekin lotu ezean, bai izen itxusia. Barnetegian egoten dira lehen mailan preso daudenak, ateratzeko hemenik ez dutenak. Barnetegira bidaltzen ziren, ikaslerik bihurri eta zailena ziren gazteak. Barnetegian aurkitzen zaie ostatu, batxilerretik unibertsitaterako jauzia, etxeko babesaren galera, gaindiezinea gertatzerik nahi ez dugun seme-alabei. Baina bakardadea nola, hala gertatzen da barnetegia ere. Norberak bilatua denean, gogo betegarria guztiz. Nork ez ditu gogoratzen udalekuetan, barnetegietan pasatako une goxoak. Ura baino askatasun handiagorik, zenbat dira sorminak bultzatuta, egun batzuetarako beren burua urreneko monasterio batean ezkutatzen dutenak. Horiexek biak dira Maizpideko barnetegialdiak eskaintzen dituen bi bizipenak, askatasun osoa eta giro sortzailea, euskaraz sortzeko giro aparta. Izan ere, Maizpide barnetegia izanik oso garbi dugu zeren bila datorren jendea guregana. Bere inguruan eskuarki ez duen inguruabar euskaldunaren bila. Eta inguruabar hori Maizpide eraikineko hormetan hasten da, norbere logelan eta klasean. Lazkaon jarraitzen du eta Goierri osora zabaltzen da. Hori da Maizpideren gainbalioa, ingurua. Euskaraz ikastera edo egitera datorren jendez beteta dago Maizpide. Guztiok dugu helburu bera, giro euskaldunean murgildu eta euskaraz bizi izatea. Hemen ez dago inori egizu euskaraz esan beharrik. Berez ateratzen zaigu guztioi. Lazkaoko herritarrek ere, 50 urteko esperientzia dutenez euskara ikastera datozenei abegi egiten, berehala katalogatzen dituzte Maizpidetarrak. Zuek Maizpidekoak izango zarete, eta badakite haiekin beste erregistro bat erabili behar dutela. Horrelako laguntzarekin askoz ere errazagoa gertatzen da ikasprozesua. Eta azkenik, Lazkao Goierrin dago. Goierri bere paisaiagatik, hizkuntzagatik, kulturagatik, eskualde benetan aberatsa da. Eskolan landu dugun eta landuko dugunaren osagarri ez ezik, elikagai ere bada inguru hori. Barandiaran museoa, Delikatuz zentroa, Igartubeiti baserri museoa, Zumalakarregi museoa, Aizkorri parke naturala, Aralar parke naturala, Lizarrustiko parketxea, Zegamako zuraren museoa, Zeraingo burdinaren mendia. Zer ez daukagu Goierrin?